Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan lehenengo Ibai Aizpurua bideojoko sortzailea izango dugu Zomorro Estudio proiektuari buruz hitz egiteko. Ondoren, Asier Ruiz de Arkaute izango dugu Maineru eta Ziraukin aurrera eramaten ari diren Hemen Bizi proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Batean, baina 1928an, Lizarrako Foruen plazan Kasimira Handiarenak, Behera Armak eta Gora Nafarroa denok baikara anaiarrebak oihukatu zuen, militarrak festa hispaniar-italiar bat ospatzen ari zirela. Lepoan gorri eta beltz koloreko zapia zuen jantzita, eta bere balkoian kolore bereko bandera jarri zuen. Bandera zergatik jarri zuen galdetuta, militarrei haiek gerra zergatik egiten zuten galdetu erantzun zien. Gerra kontseilu batean epaitu zuten eta 8 urteko espetxe zigorra ezarri zioten. Aurrekari ezkertierrak zituela argudiatuta. 1972ko egun berean, Dalit Panterak mugimendua sortu zuten Indian, Ameriketako Estatu Batuetako pantera beltzak inspirazio hartuta. Kasta sistemak zekarren zapalkuntzaren aurka borrokatzeko antolatu ziren Mumbai hirian. Dalit hitzak zapalduak esan nahi du sanskritoz, eta ukiezinak eta antzeko kontzeptuak alboratzen lagundu zien kasta baxuenetako herritarrei. Egoera muturrekoa zen, kasta baxuenetako emakumeak kalean biluzik ibilarazten baitzituzten askotan, eta muturreko bortizkeria jasaten zuten. Dokumentatuta dago, behin begiak atera zizkiotela gizon dalita bati, kasta baxukoa izateagatik. Mugimendu honek komunitatea ahaldundu zuen eta protesten, literaturaren eta aktivismo politikoaren bidez, gizarteari kritika sakona egin zioten marxismoaren ideiak uztartuta. Oihartzun handia izan zuen Indiako gizarte aldaketan. Urte batzuen ondoren, 88ko maiatzaren 29an, Guardia Zibilek taberna bateko jabe eta bezeroak jazarri zituzten Lasarte horian. Kalez jantzita eta lekukoen arabera mozkorturik gauez insausti tabernan sartu ziren. Zerbitzariari hasixa eskatu eta honek ezetz erantzun ostean, pistolak atera eta bertan zeuden guztiak hormaren kontra jarri zituzten. Guztiak miatu zituzten irain eta mehatxu artean. Udaltzaingoaren eta Guardia Zibilaren 3 patruila bertaratu ziren giroa baretzera. Bertan zirenek salaketa jarri zuten eta ostalaritzako beste 30 langileren eta Lasarte horiako udalaren babesarekin Goñit Irapu gobernadore zibilaren dimisioa eskatu zuten. 87an, Don Iban Eloitzunen eraikitzen ari ziren McDonaldsen aurkako lehergailua eztandarazi zuen goizaldean iparretarrak erakunde armatuak. Aurreko abenduan ere zartarazi zuten beste bat leku berean. Kalte handiak eragin zituzten eta zauriturik ez. Iparretarrak 73an sortu zen Ipar Euskal Herriko talde armatua izan zen, abertzalea eta sozialista. 2000 urtean egin zuen azken ekintza armatua. Bukatzeko, 2016ko maiatzaren 29an, Donostian eraiki asmo zuten erraustegiaren aurkako kanpaldia abiatu zuten Gipuzkoa zutik lelopean. Antolamendu horizontala praktikan jarriz, arratsaldero hitzaldiak, asanblada eta ekimenak egin zituzten. Erraustegia simbolo gisa hartuta sistema kritikatuz. Ertzaintzak eta udaltzaingoak gogor egin zuten kanpaldia amaitzen saiatzeko. 1000 lagunetik gorako asanbladak egitera iritsi ziren, 23 gau eta egunez iraun zuen borrokaldian. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean bizitxoko, zure bizikleta konpondu. Arrosadiako zibiboxean izango da arratsaldeko 6etan. Ostiralean, Sanduzelaiko zibiboxean 7:00 piztuta, Euskal Kultur Begirada 26. Antzerkia eta musika, arnasa. Larunbatean, baita ere Sanduzelaiko zibiboxean antzerkia eta zientzia, abentura kuantikoa, arratsaldeko 6etan. Azkenik, igandean, kutxa eszenan, dantza ikuskizuna, Black, Ouloui. Africa Moment. Pompeloko zibiboxean izango da arratsaldeko 7:00, 5 euroko sarrerarekin. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak gela alokairua eta aldi baterako kontratuak arautzen ditu. Lehenengo puntuan, eskuinaren aurkakotasunaren arabera, parlamentuko gehiengoak alokairu eskubideak berdintzeko apartamentuak trukatzeko praktikari amaiera emango dio. Bigarrenean, aldi baterako kontratuek beren helburua justifikatu beharko dute lege berriaren arabera. Goiko irudietan, su artifiziala jaurtiko duen entitatea aukeratzeko
zu artifiziala jaurtiko duen entitatea aukeratzeko atzera kontaketa. Herritarrek ekainaren 2tik 15 bozkatuko dute jaietarako garrantzia duten 5 hautagaien artean. Ezkerreko berrietan, eskandaluen harira Sánchezek Kongresuan agertzeko eskatu du. Azpian, industriak sare elektriko saturatu baten aurrean ahalmen elektriko handiagoa eskatzen du. Eskuineko berrian, garuneko kalteei aurre egiteko oroitzapenak. Beheko berrian, beroak 127 mediku arreta eragin zituen joan den udan. Temperatura maksimoaren atalasea 36 gradutan ezarri da erdialdeko eremuan, 36,9 gradutan Ebro ibaiaren ertzean eta 32,2 gradutan Pirinioatan. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak denboraldiko eta logelako alokairuen baldintzak gogortu ditu. Higiezinen agentziek logelen alokairua geldiarazteko beharra ikusten dute. Irudi nagusian, ezkerretik, Mari Carmen Rodríguez Moreno, Josetxo Paternai Nagore, Ana Mendinueta Beriain, Javier Mendinueta Ruiz de Azua, Gema Burgete Pola eta Sabino Uarte Estella. Honen titularrean, jubilatuen klub bat baino gehiago. 77 eta 85 urte bitarteko 6 pertsona bizi dira Konbibe Sant Estebanen. Eskuineko berrietan, UCOren aurkako ikerketak irekitzea, pedraz epailearen jomugan. Azpian, Bianako bizilagun bat atxilotu dute Errioxan gizon bat hiltzeagatik. Ondoren, Sanduzelaiko lanen lizitazioa 2027ko maiatzerako. Goiko berrietan, Herri Berriko jaialdiak 31 emanaldi eskainiko ditu, horietatik 12 Lakaban. Azkenik, Nafarrek irabazi dute Nafarroako itzuliaren lehen etapan. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Euskarak 10 urtean 300.000 hiztun irabaztea jarri du helburu kontseiluak. Lehenengo puntuan, Euskalgintzako erakundeak marka eta bidea zehaztu ditu Pizkunderako erronka 2026 proiektuan. Bigarrenean, Euskarak 10 urtean 300.000 hiztun irabaztea jarri du helburu kontseiluak. Lehenengo puntuan, Euskalgintzako erakundeak marka eta bidea zehaztu ditu Pizkunderako erronka 2026 proiektuan. Bigarrenean, Euskararen erabilera aitortua 5 puntu handitzeko xedea jarri du, gutxienez 100% izan dadin 2026an. Argazki nagusian, Indautxuko eskola publikoko gurasoek, langileek eta ikasleek protesta egin zuten atzo, Bilbon. Honen titularrean, beroaldiei aurre egiteko neurriak eskatu dituzte Bilboko eskoletan. Zenbait ikastetxe publikotako ikasgeletan 35 gradu izan dituzte. Beheko berrietan, Ameriketako Estatu Batuek eta Iranek aurre akordio bat egin dute, negoziatzen segitu eta su-etena luzatzeko. Ondoren, Multiverse, Donostian sortutako enpresaren errima kuantikoak Toronton. Jarraian, PSNek eragotzi egin du 78ko Sanferminetako erasoengatik Espainiako estatuari kontuak eskatzea. Ondoan, bertso eskola bateko irakasle baten eraso matxistak salatu dituzte Errenterian. Goiko berrian, Iker Iriarte, Artolaren botilero eta adiskide. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. EH Bilduren gorakada, UPNren gainbehera eta PSOEren gainbehera EITB Fokusen arabera. Gizakerrek apirilean egindako inkestak datozen hauteskunde zikloarako joera nabarmenak erakusten ditu. Eserlekoen proiekziorik ez badu ere, eragina Nafarroan eta Gipuzkoan nabarituko da. Argazki nagusian, Ursako eta Egako operazio arrazista gaitzetsi dute. 100 lagun elkartu ziren atzo Gasteizen Ursa eta Ega lantegietako bizilagunen aurka eginiko polizio operazioa gaitzesteko. Tartean, Santurtziko udalak EAJari leporatzen dio bere krisi instituzionalaren erruduna dela. Bestetik, pizkundea, kontseiluak euskalduntzearen erritmoa bikoiztearen erronka begiratzen du. Eskuineko berrian, erreportajea, Leire kasuaren trama UCOko komandante batengana iristen da. Beheko berrietan, Iñaki Egaña, ziklo politiko bati lotutako proiektu editorial bat eten egin zen eta itxi behar izan zen. Azpian, Mundua. Homek ebolaren edapena zohartarazi du Errepublika Demokratikoan gatazkakaren kontrola zailtzen baitu. Ondoan, Kirolak, kanporaketa eszenatokiak. Baskoniak bigarren postua lortu nahi du eta Bilbao Basketek bere patua kontrolatzen du.
Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Juan Angel Perotxena, Malmo. Landa eremuko sortzaile bezala hartu izan haute, eta gustatzen zait. Musika talde askoren diskoen azalen atzean dagoen Elizondoko ilustratzailea ezagutu dute gaur Irrintzi plazan. Marrazkilaria, grafitilaria, diseinatzailea, abizen guztiak jarri diezaiokegu Perotxi, eta guztien isla da herrian duen izen suediarreko estudioa, Malmo. Eskuineko berrietan, Goian, Baratza Festa, ekainaren 13an Mendillorrin. Aitor Gartzia, Irene Seminario eta Ider Etxeberria, La Mutil Huertako kideak Mendillorri auzoko herri baratzaren sorrera ospatzeko jaiaren egitarauaz mintzatu dira Irrintzi plazako baratzondo atalean. Bean, Mikel Eugi, Mikel, nire barne korapiloak askatzeko erabiltzen dut musika. 24 urteko zubiritarrak gezurren dantzan bere bakarkako lehenengo abestia aurkezten du. Kaixo eta ongi etorri gurera, Ibai, zer moduz? Kaixo egunon, oso gustora, eta mila esker gonbidapenagatik. Plazer bat, zuemen izatea, Somorro Estudioren izenean, ezagutzen ez zaituenarentzako hitz emango dizut, azaltzeko nor den Ibai eta zer den Somorro Estudio. Nire ez Ibai Aizpurua, aspaldi arte ederrak ikasi nituen, eta 2016an konturatu nintzen bideojokoak egitea posible zela, eta erabaki nuen, nire bidea hori zela. Orduan pixkanaka lagunekin hasi ginen bideojoku txikiak sortzen, bai game jametan, direla bideojoku sorkuntza maratoietan, eta bai gure kabuz ere, elkarreri urtebetetzetan bideojokoak egiten genituen gure artean oparitzeko. Eta horrela pixkanaka hasi ginen bideojoku prototipo txiki ugari sortzen. Eta hori, pixkanaka azkenan nik erabaki nuen nire bidea jarraitzea, eta gero beti eskertzen dut pila bat Durangoko azokari, beka bat lortu nuen, sorkuntza beka bat. Horra nintzen, egin nuen plastilinazko bideojoku bat, Barraka izenekoa. Eta gaur egunago, Guillotin izenako bideojoku batean lanean. Eta bueno, ni naiz Somorro Estudio, bideojokuaren 90% nik egiten dut. Musikan ere lagun Gonzalo Sardonek egiten du. Eta hori, saiatzen ez bideojoku bere xixamarrak egiten. Asko labur bilduta hori da bizkatzen Somorro Estudio. Oain sakonduko dugu bizka bat. Hasi zinenean bideojokoak egiten, aipatu duzu lagun artean bizka bat, noiz sentitu zenuen edo zergatik sentitu zenuen momenturen baten hau izan daiteke nik jarraitzeko bidea? Egia esan, goratzen naiz bideojokoak egitea beti ikusten nuen zerbait oso urruna. Nik uste dut edozein bideojoku jokalari, edo edozein arteaz gozatzen baldin baduzu, azkenen iristen da puntu bat, amesten duzula hori egitea, musika gustatzen bat zaizu, gustatuko litzaizukezuk musika sortzea, edo filmekin berdin. Baina bideojokuen kasuan beti nik uste dut, pentsatzen duguna dela gauza bat oso urruna. Beti leheno behintzat, gaur egun aldatu da, baina leheno pentsatzen zen bideojokoak bakarrikan posible zirela egin Estatu Batuetan edo Japonen, eta jende mordoa behartzela. Eta hori, 2016an Game Jam batean parte hartu genuen, Iñaki Vázquez nik eta Gonzalo Sardonek, eta ikusi nun, gai ginela, asteburu bakar baten bideojoku txiki bat egiteko, orduan iruditu zitzaidan magia bat iruditu zitzaidan. Eta jarraitu genuen gauzatxoak egiten, eta nik argi ikusten nuen, beste bide batzuk, nahiz eta ni berez marrazkilaria nintzen, eta animatzailea, ikusten nuen agian bideo horiek ja oso beteta zeudela, azkenan ilustratzaile eta marrazkilari mordoak daude, eta kriston talentua dago gaina Euskal Herrian. Baina nik erabaki nuen, bideojokutan ez da gauza askorikan egiten, eta saiatzen baldin naiz, apostu hau egiten, eta hor erabaki nuen pixkanak azeki zerbait naturalizan zen. Hala ere, okerraz banabil, ez dizuzu bakarrik bideojokoak egiten, ilustratzaile, animatzaile edo bezala beste gauzak ere egiten dituzu oraindik? Bai, egia esan bai. Bideojokoak egiteko jakintza ugari behar dira, eta ni batez ere nator gehiago hori marrazkilari eta animatzaile izatetikan eta bar. Eta egia esan bideojokoak egiterakoan iruditzen zait dela
zati divertigarria iruditzen zaitele ideia sortzea, eta batez animazioak egitea, eta guzti hori, niretzako da alde divertigarriena. Alde zikina esan daiteke niretzat dela batez ere programazioa, zatik ni berez hezkuntzaz edo jatorriz naiz programatzailea. Baina hori izango zen divertigarriena niretzako. Eta beste gauza askoren artean, bai eman ditut 100 lantegi stop motion edo animazio, plastilinazko animazioak, da hori gaur egun ere irakaslea naiz, eta kontu askotan ibiltzen naiz. Izena, Zomorro Estudio nundi dator? Galdera ona, nik uste dut erabaki genuela ginenean talde txiki bat ginenean, uste dut nik eta Iñakiren artean aipatu genuen hori fonetikoki Zomorro erresa dela eta gainera internazionalki ez dela gehiegi aldatzen. Osea, euskeraz irakurri edo ingelesez irakurri edo beste hizkuntzatean irakurri, soinua ez dela gehiegi aldatzen, ez? Eta pixkat hortatik. Bideojokoek, bideojokoak egiteak eman dizu zerbait edo ematen dizu zerbait beste arteformek ematen ez dizutena? Galdera honatan, nik uste baietz. Zeratikan bideojokoak beste arteforma gehientsuenek ez dakatenak da zerbait interaktiboa dela. Orduan egia da, satisfakzio hori ikustea norbait zure jokoan jolasten, baina zuk ezer esan gabe, edo jende jakin gabe zuk egin duzula, baina atzean egonda eta ikustea norbaiten erreakzioa jolasten ari dena zure jokoan, egia da, holako magia puntu bat baduela. Ikusten duzunean zuk agian puzzle bat edo txiste bat sartzen duzunean jokoan eta jendeak harrapatzen duenean edo farra egiten duenean edo badu bere magia. Zerren arabera sortzen dituzu jokoak, nola bururatzen dizkizu ideiak edo gero horrek bilatzen duzu nolabait jendeari zerbait eragitea edo... Galdera, orokorrean esan daiteke, igual nik dazkadala bi bideojokoak egiteko edo horrela. Askotan aipatzen ari naiz ez, game jamen asuntua. Berez dira, bideojoku sorkuntza maratoiak, nun gai bat jartzen den, eta zuk dazkazu egun batzuk edo ordu batzuk bideojoko bat garatzeko. Orduan, niri froga oso interesgarri iruditzen zait, zetik normalen gaia jartzen da hasieran, baina zuk moldatu egin behar duzu gai hori. Orduan, erronka oso interesgarria da denbora oso gutxian ikustea zerrin dezakezun, eta gainea, nola, bakarrikan asteburu bat den, probatu dezakezu edo zein erokeria, eta ikusi aber divertigarria den, ez entzua duen. Beste bideo izango zen, adibidez, pixka barrakarekin egin nuena, dela gehiago lehenengo ideia bat edo gai bat aukeratu, eta gero gai hori horreri mekanika jartzea, baina ez dakit, forma desberdina iruditzen zait. Orduan nik uste dut forma egokiena bideojokoak sortzeko dela prototipo txikiak egin eta ideia eroak probatzea eta ikustea funtzionatzen duen edo ez. Zergatik bestela ez dugunean denbora finkatu bat joera dugu gauza tipikoagoak edo askotan lantzen diren generoak edo ideiak egitera. Orduan, nik adibidez, asteburu betean erabaki dezaket puzzle eta puzkerren joku bat egitea plastilinaz, normalean enungena, etzen ohikoena izango ez olako zerbait egitea. Eta aldiz, erabakitzen badut bideojoku bat utxetikan egitea hilabete batzutan edo urte betean agian egingo nuke, eta egiten dut erdiaroan eta da mundu ireki bat, edo joera dugu egindako gauzak edo ikusitako gauzak lantzera. Hitz egin da pixka bat zure bideojokoetaz, interneten probatu daitezke, jolasak. Ibili nintzen kuskusiatzen pixka bat, eta ikusi dugu asko erabiltzen duzula pixel art esaten dena. Zergatik pixel art, eta zer da pixel art ezagutzen ez duenarentzako? Pixel art, gaur egun pixel art da, garai batean ez zen pixel art, baizik eta zeuden grafikoak. Orduan pixel arta dator, garai antzinakotik ganez, esan daiteke bideojokoena, nun teknika, muga teknikoak zeuden, eta pantailak eta muga teknikoak zeuden. Eta gaur egun azaltzeko pixel arta da, pixel gutxi edo erresoluzio gutxiko joku bat. Nik erabiltzen dut, eta beti gomendatzen dut, bideojokoak egiten hasteko batez ere, zergatik handa dagoen estetika nire ustez, azkarrena, bai irudiak sortzeko, animatzeko, txukuntzeko, eta bar. Orduan nik bai beti
Game Jamen hasieran gomendatzen du teknika hori, edo irudimentxotan adibidez low poly erabiltzea, dela poligono gutxiko teknika bat. Iruditzen zaizkit teknika azkarrenak egia esan. Eta gero gainera dago olako extra batez, niretzako edo gure garaiko edo gure kintakoentzako lotzen dugu nostalgiarekin. Orduan jende askok esaten diana, joi bai, oso Monkeys lan gelditu zaizu edo erreferentzia joku zarrei edo horrela, beti eskartzen da, eta nik ere beti olako maitasun bat edo lotura bat badut. Claro, hori ere, aipatu nahi nuen, zu ja etzera hasi berri bat, eta hala ere oraindik egiten duzu, hori soilik nostalgia da edo badago beste zerbait ere erakartzen zaituena? Azkarra da, ni nola garatzaile bakarra naizen, edo bakarkako garatzailea naizen, nola joku guztia nik egin behar dudan, iruditzen zait teknika egoki bat grafikoetan azkarrago lan egin ahal izateko. Zatik, lan-karga handia da, personai guztiak diseinatu, animatu, programatu, diseinu level design edo pantailen diseinua egin, testeatu, soinuak sartu, lan handia da, orduan lan bateri pixuak entzea, eskertzen da. Publikoa noizbait komentatu dizu edo, jendeak komentatu dizu pixel artaren inguruan zerbait edo zergatik ez duzun beste moduren batera egiten? Azken aldi honetan jendeak esan izan dit, enautenak lehenagotikan ezagutu, esan izan, joi bai, eta zergatik dituzu pixel artzatik, ni berez azken urteetan ezagunago egin naiz plastilinazko bideojokoak egiteagatikan. Berez, stop motion edo plastilinazko jokuak egon dira urte mordoa erabili gabe, eta orain azken aldi honetan, Indian eta ezain Indian ikusten berriro itzultzen ari dira. Orduan, jende asko harritu da batzuk, enautenak asko ezagutu, pixela zergatik egiten dudan, eta bar, eta plastilinara itzuliz edo, adibidez, eduki ditut plastilinarekin bi erreakzio mota. Batzuk iruditzen zaie gauza bat oso originala ez den inoiz egin, eta pixkat helduagoak direnek ikusten bira, hau da, Clay Fighters, edo The Neverhood, edo Skull Monkeys, edo, garai batean, 80. hamarkadan, plastilina eta panpinak erabiltzea apur bat arruntagoa zen. Bat aukeratu beharko bazenu? Zaila, dira nire bi teknika gogokoenak erabilitut beste teknika batzuk ere, tinta eta beste gauzatzuk. Gustatzen zait, batez ere hori esperimentatzea material desberdinekin, izen zait oso interesgarria. Ez dakit, zatikan pixel art oso azkarra da, baina plastilina ere oso atsegina da, galdera hona, ez dakit. Pentsatuta, bukaeran berriro galdetuko dizut. Planteatu duzu, aipatu duzu esperimentatzea gustatzen zaizula eta planteatu duzu hemendik aurrera beste zerbait berria probatzea edo baduzu zerbait buruan? Bai, agian teknika baina gehiago, agian mekanika aldetikan. Orain bertan esan daiteke dazkat bi proiektu nagusi, bat da Guillotin, bururik gabeko personaiarena, eta bestea da Barra. Artean egite ditut prototipo txiki ugari, Puzkerren jokuarena, edo azkeneko Euskal Game Jamean egin dudana erdi beldurrezko plataformazko jokua neska primitibo bat kontrolatzen dugula suarekin. Orduan beti etortzen zaizkit ideiak mekanikoagoak. Gustatuko litzaidake berez niri jokuen mundua asko gustatzen zait, orduan erakartzen hau egitea edo erdi joku digital bat, edo turno bidezko zerbait, zetik ez dut inoiz horrelako zer egin. Orduan beti interesatzen zaigu apur bat, probatu ez duguna horrendik, ez? Aipatu duzu behin baino gehiagotan, jolasaren ehuneko 80 egiten dezula. Hori da. Nik uste, bai nik eta bai ikusentzuleek esango dute nola egiten da, jolas bat. Noski, ez dugu lertuko, baina nola azaldu daiteke ulertzen ez dugu Bideojoku bat egiteko behar dira jakintza desberdinak. Azteko, mingarri izan daiteke, gaina ni artetik natorela, baina berez, programatzaile bat gabe ez dago jokurikan. Bideojokuak ez badu funtzionatzen ez dago jokurikan. Eduki dezakezu munduko arte eta soinu hoberena, baina ez badu funtzionatzen ez dago jokurikan. Orduan bai behar programatzaile bat, programatzaile fidagarri bat. Normalean gaur egun erabiltzen dira erramienta batzuk, nun ja diren programa batzuk bideojokoak egiteko pentsatuak dauden, ja ez da C++en programatzen orokorrean batzuk bai, edo maila bajoagoan, baina orokorrean gaur egun erabiltzen diren erramienta ezagunena dira Unreal, jende askok ezaguna egingo zaio, bideojokoen munduan ibiltzen dena, edo Unity, Godot gaur egun ere indar asko hartzen ari da programa askea.
Eta nik erabiltzen dut, ni naiz xeleberrea, aunque batzuk bagara, erabiltzen duguna Construct izeneko programa bat, eta programa horri esker nik eraikitzen dut jokua hor, alabait. Eta programatzailea ez aparte, behar da norbait grafikoak egitituna, ikusten dena sortzen duena, izan daitekeela edozein teknikarekin, ez? Gero ere behar da musikari bat, musika propio egiteko, eta soinuak, ere nik nire kasuan bai soinu asko erabiltzen ditut, nik neuk sortzen ditut, edo bestela interneten doako bildumietatik erabiltzen ditut. Eta gero ere jokoa testeatu behar da, eta gero hau da jokoa egitea, baina gero jokoa saltzea, da beste mundu bat, ni azkeneko urtean asko ikasten ari naizena, non berez egin lortu behar duzun zure kabuz saldu dezakezu, edo akordio bat argitaletxe batekin egin, eta hor ere sartzen da ere, publizitatea, eta sare sozialak, eta beste mila pausu, eta oso bide luzea da, baina bueno. Okerrez banago, zuk orain ez daukazu argitaletxerik, zure kabuz egiten duzu. Hori da. Orain bertan ez dakat argitaletxerikan, eta nabil argitaletxe bat edo biren bila, dazkadan bi proiektua mugitzeko. Osa, posible duzu zure kabuz gauzak atera, eta aldi berean beste proiektu batzuk, beste argitaletxerik. Hori da. Orain bertan ere zalantza da ere, badut joku bat amaituta, baina nahiko nuke format txukunean atera argitaletxe txukun eta handi batekin edo horrela, baina ez badut lortzen nire kabuz aterako dut, eta beste proiektuarekin, Gillotinekin lanean nago orain, ere gustatuko litzaidake argitaletxea eta aurkitzea. Ere, betikoa, ikusten badut ez dagoela formarikan edo, nire kabuz bukatuko dut. Ze onura ditu bakoitzak argitaletxe batekin argitaratzeak edo zure kabuz egiteak, imaginatzet biek dituzela onurak eta kalteak ere bai? Onura argi dago, normalean argitaletxearekin kontratu egiten duzu, mundu bat da, da mila kontratu forma. Normalean argitaletxea bilatzen da, bi arrazoiengatik. Bata, dirua, soldata bat jasotzeko horren bidez, eta batez ere gero, argitalpena esan daiteke. Argitaletxe fidagarri batekin zuk nahi duzu zure jokua ateratzen denean, berme bat edo edukitzea, jendeari iritsiko zaiola, aterako dela aldizkari digitaletan, hartuko dela bai YouTubeen, jendeak ezagutuko duela, Steamena hartuko dela, edo agian gauza dela nik bideojokoa garatzea, baina gero konsoletara pasatzea adibidez, hori da beste pausu bat, eta nire kasuan nahi ez persona batentzako ere lan handia da bideojoko bat garatzea, gero gainera egiteko beste pausu guzti horiek. Jendea badago, badaude persona batzuk, dena egiten dutena, baina lan erraldoia da. Gaur egun badakigu dagoela, sare sozial asko, internet asko, gauzak ere oso azkar doaz. Dinamika hauetan zuk egiten dituzun bideojoko motak nun kokatzen dira gaur daukagun mundu honetan? Nik sare sozialak baditut, batzuk ez zaizkit geizki, batzutan ondo moldatzen naiz. Egia da dela gauza oso azkarra eta bar. Orduan nik sare sozialak erabiltzen ditut nire bideojokoetan jarraitzaileak lortzeko, nolabait. Badago kontzeptua dela wishlistarena adibidez, eta garatzaileentzako garrantzitsua da. Edo denda guztietan zure jokoa edo produktua gehitu dezakezu ez, zure nahien listetara ez, esan daiteke. Eta orduan nik bai sare sozialak erabiltzen ditut, zerrenda hori igotzeko, zerrenda hori igotze interesgarria da sortzaile bezala, eta batez ere argitaletxei erakustekorako garaian, eta bueno, da. Zaila da, momentu batean aipatu duzu baita ere, badaukagula tendentzia bat ja dagoen horretara jutera edo, galdetuan izun, ea zaila den norbere estiloa mantentzea, orain gaur egun imaginatzen dut ere geroz da garatzaile gehiago egongo direla zu bezala, hor zure lekua egitea, zure estiloa mantentzea erresa da? Ez dakit, nik egia esan jokoak egiten dut, egiten dut nahi dudana. Ez dakit, nola ni nire kabuz egiten duan jokoak, eta berez ontatikan erdibizi naiz, baina ere zaila da aberastea. Orduan, beti pentsatzen dut, edo jendeari batzutan galdera egiten diot, zuk aukera izango bazenu bideojoku bakarra sortu edo argitaratzeko zeingo zenuke? Zure zerbait edo beste bat? Gainontzekoen artean nahastuko den zerbait. Orduan nik uste dut, pena merezi duela saiatzea sortzen zerbait zurea,
edo zure inguruarekin lotuta dagona. Ba, ni nire kasuan saiatzen naiz bideojokoak euskeraz egotez gain, ba, nire bideojoku gehientsuenak Euskal Herrian gertatzen dira, edo baude referentziak. Ez dakit, saiatzen naiz zerbait nerean gehitzen edo erakusten. Edo bentsat, edo nire erokeria txikiak erakusten bentsat, ez dakit. Jokuak probatzeko webgunea edo plataforma itch.io deitzen da. Zer da plataforma hori? Eta horrelako plataformek zer ematen dizute zuri? Ba, itch.io da webgune, edo, bueno, gai baten portala izango zen, ez dakit. Da webgune bat zoragarria, non bertan topatu daitezken bideojoku prototipo, demo eta joku mordoa, benetako indie esan daiteke hor dagoela. Horretaz gain, nire bi joku garrantzitsuanak Steamen daude, wishlistera gehitu daitezkenak, baina itxion oraingoz erabaki dut jartzea nire prototipo eta demo guztiak hor igotzea erabaki dut. Horretaz gain, itxio ere bada erramienta oso garrantzitsua game jamak sortzeko, oso erosoa da gainera, edo game jametan parte hartzeko. Edo zain personak behiratu ezake, hilabete honetan zenbat game jam daude eta agertzen dira, ehundaka game jam, edo milaka ez dakit ehundaka agertzen dira. Parte hartzeko, etxetikan, edo bertatikan, eta bar. Orduan itxio niretzako erremita oso garrantzitsua da nire jokuak erakusteko, baina nire joku gehientsuenak web bidez jolastu daitezke, ez dira instalatu behar, eta gero gainera gauzak antolatzerako garaian oso ondo etortzen da. Game Irauntxearekin batera antolatzen dugu Euskal Game Jama, dela bideojoku sorkuntza maratoia euskerazko jokuak sortzeko, eta oso ondo etortzen zaigu ekitaldi hau antolatzeko. Ja 3 edizio goaz, eta urtetik urtera gero eta parteide gehiago dazkagu, eta hori laguntzen digu, eta gainera behiratzen bauzute orain bertan Euskal Game Jama, 3, ikusiko dituzute, azkeneko sortu diren 15-16 jokuak hor dazkazute jolasteko ere. Eta hori oso konten gaude ekitaldi honekin, urtetik urtera parteide gehiago gaude, azkenekoan 40 parteide baina gehiago egon ginen. Eta gainera polita da, zetik elkartzen dira Euskaldun berriak, Euskaldun zarrak, baten bate ez dakin euskeraz, badago jendea parte hartzen duna, azkenekoan lagun katalan batek Mexikotik parte hartu zuen, handik engainatu zuen besteren bat, kanadiar batek eta estatu batuar batek ere parte hartzen du, orduan parte hartzen dute gaina ez bakarrikan, ez dakit Gipuzkoa edo Bizkaiko jendeak, baina baizik eta mundu mailan ere batzuk parte hartzen dute. Bertan, aipatzen zenuen itxio badela zerbait independienteagoa, hor barruan egon zaitezketen sortzaileen artean, badago komunitate modukoren bat? Eske jende guztia dago, orduan nik komunitate bezala erramienta bai balio du, jarraitu ezakezu, komentatu itzakezu jendearen sorketak eta guztiri, baina nik behintzat komunitate bezala ez dut hainbeste erabiltzen. Hortarako bai beste sare sozial batzuk erabiltzen ditut, baina eske oso handia da, eta denetik handago. Euskal Herrian badago bideojoko sortzaileen komunitate bat? Bai, badago, gaina hori ere Game Irauntxearekin batera berriro. Ari gara pixkat hori berez, bideojoku sortzaileak Euskal Herrian gaude pentsatzen duguna, baina gehiago. Orokorren gehientsuenak bai lan egiten dute atzerriko enpresentzako. Baina gero tartean bagaude estudio txiki batzuk, ez da asko, baina bagaude. Eta saiatzen gara azken aldi honetan, pixkat gure artean aurpegia jartzen eta elkar ezagutzen. Zatik, hori batzutan, jende hau ikusten ari den bezala, pentsatuko, nik uste dut ez dago inor. Badago, eta hori tarteka egiten ditugu hasi gara topaketa batzuk egiten, badakagu WhatsAppeko taldetxo bat, eta egin ditugu topaketa pare bat, batzuk formalagoak, batzuk informalagoak, zenkoan sagardotegi batean egin genuen, eta gustatuko litzaiguke urte bukaerara beste topaketa bat egitea, eta apur bat handiagoa, edo agian pixkat formalagoa, baina ez gehiegi, zatik interesgarria iruditzen zaigu informala izatea, orduan gerozuk elkar ezagutu eta hitz egin ahal izatea lasai. Eta imaginatzen dut ere komunitatea sortzen ariko dela, zezuk ere unibertsitatean klaseak eman dituzula, esan didazu ere bai? Hori da. Ni joa 5-6 hilabete Euneiz unibertsitatean, dela Gasteizko unibertsitate pribatu bat, eta daka espezialitate bat bideojokoena.
bertan asignatura pare bat ematen ditut, eta asko posta naiz ere adibidez, ikasle batzuk bai animatu dira ere aldi berean Euskal Game Jamean parte hartzera, eta ere bai animatzen ditut beste topaketatara hurbiltzea. Adibidez, hemen bertan, Iruñan bertan ere badago beste komunitate txiki bat, izena dutela Navarra Digital Creators, eta bai antolatzen dituzte ere game jamak, animazio jam bat, gaina justu gaur nire aurkezpen bat ingo nire animazioarekin. Eta orduan, eta gero ere, Bizkaian eta Araban ere badago ere Euskal Gaming izeneko ere taldetxo bat, hor ere, egia esan taldetxo guztietan sartutan nago esan. Eta hor ere bi aurkezpen egon dira, bat egin zen aurrek urtean Bizkaian 200 pertsona baina gaio elkartu ginela, eta bigarrena egin genuen Gasteizen eta hor ezin izan joan. Baina segurizki hurrengoak Gipuzkoan nengo dugula. Komunitate honek badu etorkizuna? Nik uste baietz. Eta ere, pentsatu behar da komunitate bezala zer bilatzen den. Nik batez ere bilatzen dut, jende interesgarri ezagutzea, lagunak ezagutzea, eta batez ere aholkua edo ezagutzea pixkat nola funtzionatzen du mundu honek zen. Ni ere duela gutxi arte gauzasko enakizkien, eta hasiera batean, enekien, enagan inorri, ez? Nori galdetu zalantzak, ez? Nola funtzionatzen duten gauzak, edo argitaletxe batek nola funtzionatzen du, o zein den pausu egokia, ez? Edo talde bat sortzeko, edo bidejoko bat argitaratzeko, eta enagan inguruan inongo laguntzarik gan. Baina orain bai, orain egia da, azkenean jendea ezagutzen joan naiz, eta orain bai, iritzi desberdinak jasotzen ditut, justo ilusioa egin du, justo gaur goizean ere lagun batek ere idatzi dit, ari naiz ikerketa bat egiten eta erantzungo izkiazu galdera hauek, eta orduan bai jendea animatzen dut talde hauetara hurbiltzea eta gero ere ekitaldietara joatea. Adibidez, Euskal Herrian bertan egiten da Big Conference izeneko topaketa edo konferentzia bat, gaina duela urte batzuk, postan ez duela urte batzuk sari bat irazi nuen bertan, eta bai da Euskal Herrian egiten den topaketa horrela handiena. Esan daiteke internazionala dela, etortzen di argitaletxeak eta bar. Eta ni bai jende animatzen dut bai hortara joatea, Bartzelonan ere egiten da Game Fest Barcelona Saga, orain izenako duena, Iruñan egiten da ere topaketa bat, jornadas de creación, ez dakit, izen buru oso luzea barkatu baina. Eta Bizkaian ere lagunduko dut, Game Erauntxeak antolatzen du, joko teknia, urte bukaera aldean. Orduan nik bai jendea animatzen dut, horrelako topaketetara edo ekitaldietara hurbiltzea jende oso interesgarri ezagutzen dela. Zure proiektuarekin, Zomorro Estudioarekin, nora jo nahiko zenuke? Fisikoki edo norantza? Biak. Orain bertan ari naiz Guillotin garatzen, dela joku bat Euskal Herri fiktizio baten gertatzen dena, 20. mende hasieran Euskal Herri independentea da, orduan erabakitzen dugu euskaldunok zerbait gehiago behar dugula eta erabakitzen dugu ilargia konkistatzea. Patxi errementariaren zerbitzuak hartzen ditugu ilargira iristeko, erraldoi bat eraikitzen du Eibarren, baina gauza oso gaizki atetzen da eta euskaldunak ilargira bidali beharrean, ilargia zati bat suntsitzen dugu. Orduan horren eraginez izaki mitologiko eta ipuietakoak ateratzen dira, eta protagonistari dela olako borrero bat burua mozten ari diotela, ilargi zati bat erortzen du eta bizirikan jarraitzen du. Orduan, bideojoku hau adibidez da plataforma eta puzzleko joku bat, nun buruak mozten goazen eta lapurtu egiten ditugu. Eta buruak lapurtzerakoan berainen mutereak hartzen ditugu. Orduan, olio buruarekin, saldo gogikoitza dakagu, txorimaloarekin, beleak botatzen ditugu, harri jasotzaile buruarekin objektuak altxa ditzakegu, eta gustatuko litzaidake bideojokoa sortzen ari naizen hau bukatzea, bideojokoa bukatzea oso garrantzitsua da, eta argitaratzea nire ametxe izango zen argitaletxe txukun batekin argitaratzea. Hori izango zen nire ametxa eta ere bideojokoa mugitzen ibili naiz azken urtean, eta gustatuko litzaidake amaieratik hurbil dagoenean, toki desberdinetan berriro erakustea, eta baita hemendikan kanpo ere bai. Nik esan burakat, jolasa probatu dutela, prototipoa probatu dutela, eta oso divertigarria da egia zen. Postenez. Jende guztia animatzen dut prototipoa demoa probatzera, eta beraien iritzia ustea azkenan hortarako dakator. Nun ikusten duzu zure burua
5 urte barru, edo 10 urte barru. Agian 10 gehiegi da, baina... A ber, nire gustatuko litzaidake bai jarraitzea bideojokuen mundu honetan, bai, batez ere bideojokoak sortzen, eta ez bada bideojokoak sortzen, ba, jendeari laguntzen bideojokoak sortzen, edo irakasle moduan, edo komunitatea pixkat, euskal bideojoku sortzaileen komunitatea pixkat indartzen, edo gustatuko litzaidake mundutxo honetan jarraitzea, hori da. Eta zer nahiko zenuke jendek jasotzea zure jolasak probatzen dituenean? Gustatuko litzaidake irrifar bat ateratzea, eta ikustea posible dela edozein erokeria sortzea. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ba, nik uste gehientsuena aipatu dugula, baina bai, berriro ere jendeak bidatzen dut nire prototipoak probatzera, itxokorrian, orokorrean ere joku desberdinetan jolastea, bai, ez direnak agian joku ezagunenak, ez? FIFA eta Call of Duty eta ez daudela gaizki, baina esan nahi dut saia probatzea, zer esperientzia berriak, eta interesa baldin badu, animatzen dut bihotzez, jendea bideojokoak sortzen saiatzera behintzat. Nik uste dut pena merezi duela. Hori ere, bukatzeko ja, azkeneko esan barra izun, gazteren bati ze gomendio emango zenioke, nondik hasi? Horrelako zerbaitean gogoa sortu adima zaio edo? Gaur egun sortea dakagu, norbaitek interesa baldin badu zerbaitetan, inoiz baina eskuragarri daudela bai erramientak eta informazioa, ez da gari batean bezala. Orduan gaur egun, nik animatuko nuke, YouTubeen badazkazula laguntza mordoa, badaude gaur egun ere programa doakoak zoragarriak direnak. Nik animatuko nuke, norberaren kabuz edo lagunekin, berriro game jamen gaia ateratzen du, baina bai, zerbait ikasi eta olako batera murgiltzea eta ikastea. Hori dela, divertigarriena eta forma sanoena, ez? Horrekin hasteko esango nuke. Ba, mi esker gurekin egoteagatik. Zuei, mi esker, denbora emateagatik, zatik egia da ere hori medioetan batzutan Euskal Herrian sortzen dien bideojokoen inguruan ez dugula tarte askorik izaten. Mi esker zuei. Plazer bat zuen izatea, jarrituko dugu zure arrastoa eta berri gehiago daukagunean hemen izango zaitugu. Mi esker. Hurrengo arte. Jo. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur ipar isurialdean tenperatura maksimoak nabarmen edo asko jaitsiko dira. Hegoaldeko altuenak ere jaitsiko dira pixka bat, baina bero egiten jarraituko du. Kantauri isurialdean zerua tarteka hodeitsu egongo da, beho-hodeiekin. Mediterraneo isurialdean giroa eguzkitsua izango da, naiz eta arratsaldean bero-hodei batzuk garatu. Kostaldean mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean barnealdean iparraldetik finkatuko da. Larunbatean giroa atseginagoa izango da Kantauri isurialde osoan. Beho-hodei ugari pilatuko da ipar partean, baina eguerdian ostarte zabalak irekiko dira. Hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da, iparraldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean bolada gogorrak izango dira barnealdean. Temperaturak ez ditu 25 graduak gaindituko ipar partean, baina hegoaldean oraindik balio altuak izango dira, batez ere Ebro ibarrean. Kaixo eta ongi etorri gurera, Asier, zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko. Plazer bat zuen izatea. Gaurkoan proiektu oso interesgarri bat buruz hitz egitera zatoz, hemen bizi izenekoa. Hitza emango dizut, hobeto azaltzeko. Zer da hemen bizi eta nun kokatzen da? Bai, bueno, hemen bizi beste prozesu zabalago baten barruan dago, ezta? Prozesu hori da, deitzen duguna Ordeaz Valdemañeru. Guk hasi ginenean, sartu ginenean udalean eta gauza zen zer egin orain, ezta? Zazten zera ideia askokin, baina batzutan egatezu, bueno, orain zegin behar dugu, ezta? Eta erabaki genuen partaidetza prozesu bat irekitzea. Partaidetza prozesu honetan, detektatu ziren behar batzuk herrian, horien artean etxe bizitza arazo edo prozesu oso importantea zen, ezta? Orduan erabaki genuen, importantea zela etxe bizitzan
lan egitea, eta prozesu horren barruan ere ireki genuen hemen bizi beste prozesu txikiago bat. Eta gauza da, prozesu honen bidez, nolabait lagundu aurretikan detektatutako beharroiei erantzuna emateko. Ikusten dugu etxe bizitzaren arazoa ez dela soilik hirietako gauza, badela herrietako ere bai. Zein da egoera? Bueno, egoera zein da. Esan behar dugu ere, partaidetza prozesu hau maineron hasi zela, eta gero Ziraukek bere partaidetza prozesu ere bultzatu zula. Orduan, horrein non gaude, gauza zen, Zirauki tamainoz 3 kilometro eta daude, gutxi gora. Problema nolabait berdina dira, eta horien artean etxe bizitza. Orduan, ikusten genuen zen, etxe bizitza, kasu batzuetan adibidez etxe bizitza utzik daude, eta beste aldetik ikusten genuena zen, zegoen modelua normalizaten da txalet bat eraikitzea, eta gaur egungo arazo ekonomikoekin edo oso ekonomikoki oso zaila da nolabait etxe bizitza horietara iristea, bereziki bai gure herrietan dauden gazteentzako, eta baitere igual Iruñean edo beste nonbaiten eta herrira itzuli nahi duten pertsonentzako. Orduan erabaki genuen diagnostiko bat, lehenengo inkesta bat bultzatu genuen, jakiteko nolabiteko ze beharrak, benetako beharrak zeintzuk ziren jakiteko. Eta zein da zuek mahai gainean jartzen duzuen proposamena? Ikusten genuen zena, hiru problema zeudela. Alde batetik etxeak badaude, utzik, baina oso ez daude baldintza egokietan bertan bizitzea sartzeko. Orduan, lehenengo lerroa lan aktibitatea zen, irekiko diogu nolabaiteko bulego bat, nun etxe bat daukatenek galdetu dezakete zenolako laguntza dauden edo zenolako ekintzak burutu ditzazketen etxe bizitza horiek aurrera ateratzeko, errehabilitazioa edo energia ikuspegitik nolabait hobekutzak egiteko, hori alde batetik, ezta? Eta gero gauza da, nolabaiteko prozesu partaidetza izanik, iruditzen zitzaigun bultzatu beharko genituzkela eredu kolektiboak, kooperatiboak, ez bakarrik iniziatiba pribatuak. Orduan, ezan genuen, kooperatibok bultzatuko ditugu. Jarriko ditugu elkar harremanetan etxe bizitza beharrean dauden biztanlegoa, eta nolabaiteko bi bide irekiko ditugu. Alde bati da, ohizko kooperatiba, etxe bizitza kooperatiba, non batzuk elkartzen genean zorua erosi, etxea erosi, eta modu baten elkarrekin etxe hori martxan jartzean. Eta gero bestadetik, eta nik uste pixkate nobedadea edo aurrepauso importantea dena da, cesión de uso esaten dena erderaz, euskaraz zantzakegu erabilera lagapenean kooperatibak, etxe bizitza kooperatibak martxan jartzea. Edia hiru lerroa modu. Aipatu duzu lehen badaudela etxeak, baina gutxik daudela. Eta hala ere, eskaintzarik ez dago, emantzipatzeko aukerarik ez dago. Horrek ze ondorio ditu herrian? Beziki gazteak ez daukatela aukera etxe bizitza horietara sartzeko, hori alde batetik. Gero ere, etxe bizitza handia dira. Rehabilitazioa, diru desente eskatzen du, eta hori ere
gure herrietan nabari izaten da, noiz ikusten zuenean etxe batzuk ez daudela baldintza egokietan, ez da, edo degradazioa ikusten zu degradazio pixka dagoela, eta guzti hori arazo bat bilakatu daiteke ez da. Aipatu duzu zuen hiru lerroak, okerrez banago zuen lehenengo pausoa Esperantza 6 izatekoa da. Zer da hori? Esperantza 6, Esperantza da kalea, ez da? Baina, itxaropen asko ere badukagu, nahi asko dauzkagu etxe honetan, ez da? Lehen aipatu indut cesión de uso edo erabilera lagapeneko etxe bizitza kooperatibak, ez da? Guk Nafarroako gobernutik jaso genuen eskaera bat, eskaera edo haiek bultzatu nahi zuten diagnostiko proiektu bat edo estudio bat, ez da? Eta guk esan genuen, zuek badukagu hau egina, ez da? Zagaitik ez gara ja lanean sartzen. Eta bila bat izan genuen Nasubintzako arduradunekin, eta esan ziguten, ja momentu honetan Nafarroako gobernuak bultzatu nahi ditu erabilera lagapeneko kooperatibak, ez da. Hoik izango, laguntzak, mainero 455 herri txiki bagea, zen dugu, ez garela aberatzak alde horretatik, ez da, eta Nafarroako gobernuaren laguntza ere beharko dugu, ez da. Hor dezan genuen, eta zer da, ez da, metodo berria, eta, hemen Nafarroan ez dago, Nafarroan edo Euskal Erkidegoan esperientza gutxi daude, edo zagunduk igual ez daudela oraindik. Katalunian bai. Nola baiteko, hemen gauza da zoru bat eduki edo ja eraikin bat, eta nola baiteko eraikin horretan etxe bizitza kooperatiba arrunta antolatzen da, ez da? Nik zuekin elkarremanean jartzen geha, eta zenbat kostatzen du hemen eraikin bat egitea, ez da? X diru, ez da? Gero hori ez da partekatzen. Lortzen duzuna da, kooperatiba horren kapitalean zure kapitala edukitea, eta gero erabila eskubide badaukazu zure apartamentua, pisua erabiltzeko zu kooperatibista zaren einean, ez da? Ados. Orduan, ez da, nola baiteko hori jendeaik asko kostatzen zaio, baina etxea zurea da edo ez da zurea, zu zara eraikinaren kooperatibista eta modu inean zu zara jabea. Baina zu ez zara jabea nola baitezoteko apartamentua zuk ezin dezu nahi inean saldu edo erosi edo zekau, modelo honek lortzen duena da nola baiteko espekulazioa nola baiteko kontrolatzea edo, behintzat ez aregotzea, ez da? Zer hori ikusten dugu batzutan ere, oin VPO-ko, ez dakit, hemen Iruñan nik uste eztabaida asko egon da, ze, azten zera VPO diru publikoa jaso egin du, VPOk jaso egin du diru publikoa eta oin, sartu egin da espekulazio eta presio horretan, ez da? Metodo honek edo modelo honek lortzen duena da, kooperatizuk momentu baten ja nekatuta zera edo zure bizitzak eskatzen du beste hiri batera mugitzea, herri batera mugitzea, kooperatibak erosiko dizu zure eskubidea nola baita izateko, zu kapitala berreskuratzen duzu, ez duzu espekulazioan ez duzu lortzen, baina gauza datzuk daukazula eskubide bat, zure pisua edo zu apartamendu edo eraikin horretan zure bizitza izateko, ez da? Eta azken finean hori izan behar da helburua, ez da? Modelo honek ze onura ditu alderatuta etxe arrunt bat edo apartamentu arrunt bat erostearekin alderatuta? Lehen ez aldutun hori nola baiteko ez dela merkatu objektu bakarra, ez da? Baina egia da ere, modelo honek dauzkadala beste
beste alde batzuk oso interesgarria dena eta nolabaiteko bizimodu berezi bat bultzatzen duela alegia, ezta. Adibidez, izan behar ditu eremu komunitarioak, ezta. Hori legez nolabaiteko araudian sartzen dira, eta nolabaiteko dena kooperatiba ikuspegitik harremanak oso estuak izan behar dira. Ez gaudela aislatuak nire etxean eta nire etxe elkar bizi gara eraikin honetan, eta alde horretatik ere ikuspegi kooperatibo edo komunitario hori ere izan behar duzu. Eta esan bezala, normalean erlazio eta harremanak estuagoak izaten dira. Gure bizitza moderno honetan, nolabaiteko justuz, ez dakit, merretzi du aukera ematea halako harremanei. Horrelako modelo bat proposatzeak badu nolabait beste zerbaiten aldarrikapen bat, aipatzen duzuna ez gaur egungo gizartea pixka bat kontrakoa da, badu etxebizitzazkain zentzu aldarrikatzailea bat? Ez da bere helburu nagusia, ez da. Helburu nagusia da etxebizitza duina izatea eta eskubide hori bermatzea, hori izango da. Baina egia da, beste balore batzuk sartzen dira hortan, ez? Ez bakarrik harreman estuago estu izatea edo ez, baizik eta ere eraikin medioambientalak edo energia aldetik ere oso kontutan izaten dira aldako gauzak, ez da. Ez dugu jarriko nolabaiteko kalderak edo denak izan bila nolabaiteko ingurumenarekin erlazionatuz. Aipatu duzu, etxebizitza hauek edo eraikin hauek izango liratezkela cesión de uso edo erabilpen lagapena, ze onura ditu adibidez horrek? Guk jarri duguna da Esperanza 6 da eraikina, eta udalak ere, jendeak ez dugu, eta udalak zer irabazten du. Guk ez dugu diru erabezin nahi, baina egia da ere, udalak irabazten duena da sarbide bat itzatea jende gaztentzako edo ahalmena ekonomikoki ahalmena ez duten nahintzako. Eta alde berean, guk ere jaso denuen eraikin hori eta ez dagoen baldintza honenetan. Eta ez daukagu ere errekurtzoa guzti hori, oso horrezo jendeak ez du, eraikina prestatu eta gero saldo. Baina, ez daukagu ez dirurik, ez gara immobiliaria bat hori egiteko, eta gainera ez daukagu ahalmena hori. Alde batetik herriak erabazten du eraikin berri eta nolabaiteko berreskuratzen du eraikin hori, eta gero, nik askotan ikusten du etxebizitzarako sarbide bat bezala, gazteentzako emanzipazioan pentsatzen gazteentzako sarbide bat izan leike, edo sustenian ekonomikoki ahalmena ez duten familientzako etxebizitza duina eskaintzea. Hori da gure helburua. Eta nolabaiteko gure herriak ere gaztetu eta bizitza ere pixkat areagotu, bizitza soziala areagotu. Ekonomikoki, alderatuta etxebizitza ohiko batekin, nolakoa da diferentzia? Nik asko, nik ez nuen ezagutzen modeloa, baina sartzen zarenean pixkat aztertzen eta alde batetik ezan behar dugu eraikinaren bi erabilera lagapena jartzen dira hemen jokoan. Alde batetik udalak lagatzen du eraikina, dohainik. Dohainik, nolabaiteko 50 urtez edo behin eraikina
alokairurik eskatzen ez. Horre ja, kentzen dizu, ja etxebizitza kosteak batean ja kentzen dizu koste handi bat, ezta, zoruaren kostea. Gero, Nazugintzak edo Nafarroko gobernuak printzipioz eman alduen laguntza nahiko majua, ez da, esan nuke, hitz egiten agia 140, eraikinaren koste osoaren 120 asko da ere, ez da? Esan nahi da materialak, eraikuntza proiektua, arkitektua, orduan egiten gara koste laguntza majua dela, ez da? Eta gero hirugarren zutabe izango izateke, Nazugintzak edo Nafarroako gobernuak ez dakigu nola tresnak erabiliko diren azkenengo momentuan, baina kreditua eskatzeko momentuan, ze kontuta izan behar dugu, bakoitzak ez duela kreditua eskatzen, baizik kooperatibok eskatzen du kredituak. Nolaiteko kreditu malgua izango dela. Interes, ez dakit, baina iko moduko interes bajuak eta bueno, ez zarela banku interes merkatuan sartzen, baizik, eta alde horretatik ere onurak izate dituzu Nafarroko gobernuaren eskutik juten bat gara, ez da. Horrek esan nahi du, hipoteka bateren normalean kalkula egin dugu, eta hipoteka gaurko egunean hipotekaren erdi bat edo horrekin nolabaiteko zar zaitezkela horrelako kooperatiba batean. Eta nor sar daiteke horrelako proiektu batean? Bereziki UBPO baldintzak edo betetzen dituen biztanlegoak. Holan, Nafarro, ez dago guri gustatuko litzaiguke nolabaiteko partaidetza prozesuan parte hartu dituzten pertsonak izatea, baina ulertzen dugu, irekia dagoela denontzako, ez da. Proiektu honek etxebizitza benetan eskuragarri bihurtzen du guztiz edo oraindik baditu mugak? Eskuragarria nik uste honen azpiti, koste honen azpiti ja aukera gutxi daude, esan nahi. Baina, oso nobeda handia da, esan nahi gauza da jakitea lehenengo eta behin sartzen dien pertsonek erakutsi behar dute ikuspegi edo mentalitate aukera, joan behar dira pixat horrela esan ez, nahi duena da etxe bizitza izatea, nire bizitza nolabaiteko garatzeko, nire bizitza garatzeko etxe bizitza behar dut, eta hau bide bat da, ezta? Bide ekonomiko aldetik zar naiteken bide bat, ezta? Ez zait inporta kooperatibaren zuzenean jabea izatea edo kooperatibaren bidez jabea izatea. Guztiz aldetatik pixka mentalitateari aldatu behar dugu, ezta? Eta hori da gakoan ikuste. Proiektu honek zer ematen dio herriari, kasu honetan Baineru eta Ziraukiri? Ez dizu, nolabaiteko sarbide bat da, kolektibo guzti hauei nolabaiteko sarbide bat eskaintzen ari gara, ezta? Eta, printzipioz, arrakasta lortzen badugu, ziurrenik ere etorkizunean ziurrenik beste aukera batzuk bultzatuko dituela, bai Mainirun eta segurezki Nafarro osoan, ezta? Horrezatik, interesa asko bereganatu dugu eta beste herrietatik ere etorri zaizkigu proiektuari buruz gauzak jakitera eta interesa asko dago. Helburu nagusia bertakoak bertan gelditzea da edo jende berria herrira ekartzea? Bai. Gauza da, nolabaiteko partaidetza prozesu baten barruan dagoenez, partaidetza prozesu hortan parte hartu dituzten pertsonentzako zuzenduta dago berezik, ezta? Baina, prozesu hortan parte hartu dituzten pertsona guztiek ez daude baldintza horietan, ezta?
batzuk sartuko dira, beste batzuk ez. Horretatik, alde horretatik aukera dago ere, kanpotik ere edo interesa daukaten beste pertson batzuk ere nolabaiteko gain etortzea edo. Despopulazioaren aurkako neurria bat da ere bai? Hori da, iniziatiba pribatuak ez digu erantzuna emango, ez digu soluzioa emango. Argi dago, gero eta zerbitzu gutxiago dauzkagula herri txikietan, baina eta ziroki naiz eta esango nuke egoera onean egon ze, ez gaude horren urrun, Iruñetik horren urru, nabaritzen dugu, ja zailagoa dela batzutan zerbitzuak herri bertan mantentzea, eta horrek eragina dauka nolabaiteko despoblazio prozesu honetan. Eta hori baino eta zirokin gertatzen normalena, imaginatu beste herri txikietan, adibidez Lizarraldean edo. Nola har daiteke parte proiektu honetan? Lan taldea ja martxan jarri da, eta norbaitek interesa izan ez geho, Maineruko udalekin kontaktuan zarraike, eta zeurrenik kontaktuan jarriz geho, aukera izango dituzte biletan parte hartzeko. Oraintxe bertan proiektua ze fasetan dago edo ze momentuetan dago? Momentuetan interesa zeuzkaten pertsonek pertsonak hasia batzen. Alde batetik arkitektura kooperatiba baten laguntza daukagu. Nolabaiteko zerakin modu, kosteak eta guzti honen aholkua daukagu. Eta gero bezaletik ere daukagu aholkula legala, nolabaiteko estatutuak jarri behar ditugun martxan guzti kooperatiba nola kudeatzeko. Noizko aurre ikusten da martxan jartzea hau? Bi bilerak izan ditugu orain arte, eta gure ideia izango litzateke hemendik urte batea nolabaiteko eraikinekin obrak egin hastea. Espero duzue, dena ondo ateratzen bada, espero dugu baietz, eredu hau edo modelo hau beste herrietara ere zabaltzea ingurura? Hori da bereziki Nafarroako gobernuak daukan interesa, arrakasta izan ez geho, segurrenik hori izango da bide bat nolabaiteko beste herrietan ere modelo hori jartzeko aukera. Esperantza kaleko ekaraikinean hori itxaropen asko dauzkagu. Zer nahiko zenukete hemendikan proiektu honen harira, pixkat honi buruz hitz egin da, 10 urte barru Mainerun edo Ziraukin, zer nahiko zenukete ikustea? Gustatuko litzaiguke gazteak gelditzea, bereziki, herriak nolabaiteko gaztetu, eta honen inguruko etxebizitza modelu kolektiboak eta komunitarioak nolabaiteko oinarrituz beste proiektu batzuk ikustea. Ez da berrezkoa etxe 50 pertsoneko familietako etxebizitza handiak egitea lako herrietan. Gustatuko litzaiguke bai esperantza moduko eraikin txikietan ere holako modelo kooperatiboak aurrera ateratzea. Hori izango litzateke gure desio handiena. Eta gero beti ere ingurumenarekin eta aipatu ditugu harreman sozialestuekin halako modeloak nolabait bultzatu dituzten harreman sozialekin herrigintza handia proiektu horretan herrigintzan aritzea. Hori izateke gure helburuik handiena. Azken bukatzeko pare bat galdera botako izkizut. Ez ja herriarentzako, baizik eta zuretzako pertsonalki edo beste herritarrentzako pertsonalki proiektu honek zer esan nahi du? Udaltaldeentzako
Esango nuke proiektu nagusia dela do, behintzat gure, beste gauzen artean ere, beste lerro batzuk martxan jarri ditugu, kooperatiba energetiko jarri dugu martxan, eta beste proiektu batzuek ere daude urbanizazio ikuspegitik, baina egia esan hau dela gure proiekturik nagusiena, eta alde horretatik, esan bezala, esfortzu asko jartzen ari gara. Esan nahi dut, udalak kasu honetan, eraikina erosizun, alboan zegoen beste zoru bat ere nolaiteko bultzatzeko martxan jarri du, esperantza asko dago bai. Nahiko zenukete, zer gustatuko litzaizueke jendeak ulertzea elkarrizketa honetatik, proiektu honetatik? Niretzako bi gauza nolaiteko etxebizitza bat edukitzeko aukerak ere badaudela. Ez dela modelu hauek nolaiteko gaur egun pairatzen ari den egoera zaila, ez da bakarrik herri txikietan baizik ere ikusten dugu hirietan zaila dela etxebizitza bat lortzea. Beste modeloak ere badaude. Nolaiteko aldatu behar ditugu pixka gure eskema, gure mentalitateak, benta behar dugu etxebizitza dela, eta nolaiteko medio bat dela gure bizitza pertsonala eta soziala garatzeko, eta pixkat alderatu behar dugula beti ikuspegi patrimonialista edo jabetasunaren inguruko ikuspegi hori, ezta. Nik uste badela importanteena dena da etxebizitza duina izatea eta hori halako modeloak modeloen bidez lortu zaio. Mi esker Asier, honera etortzegatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Animatu, ezta, bai igual elkarrizketa ikusten ari hemen pertsonei halako proiektuetan sartzera, eta beste herriei ere nolabaiteko helarazi nahi diegu, han gaudela gure proiektua ikustera, etortzeko, edo alde moduan kolaborazio ateak irekia daude. Mi esker eta hurrengora arte. Zuri, Marcos. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea eskua aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta astelen arte. Asteburu nahi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.